Ba, iruditzen zait sekulako hautagaia eta ez dira hitz hutsak hain zuzen ere nire tokatu zaidalako Pello Otxandianorekin lan egitea. Egin nuen hezkuntza akordioa egin genuenean eta egin nuen Araba Bizkaia eta Gipuzkoako aurrekontuak onartu genituenean ere. Eta Pello Otxandiano da gizon argi bat asko dakiena gaur egun herri honentzat garrantzitsuak eta ezinbestekoak diren ildo hoiek eraldatzen hasteko, eta beste alde batetik italako pertsona bat hitza ematen dakiena, eta berarekin egin ditudan bi negoziak eta hauetan erakutsi du bere jakinturia handia eta izan du sekulako eskuzabaltasuna zentzu horretan. Uste dut hautagai bikaina dela. Nolako izan da, mai politikoak oinarri proposaturiko ordezkariaren hautaketa prozesua? Hautaketa prozesua oraindik ez da erabat amaitu, hain zuzen ere Euskal Herria Bilduko ordezkariek bozkatu egin behar dutelako eta oraindik aukera ere badagoelako beste hautagai bat aurkezteko. Gure hausnarketa izan zen, baditugula erronka berriak herri honetan, erronka handiak gainera zahartzen ari den gizarte honetan, osasun arloak sekulako bultzada behar duen garai honetan, badauzkagula erronkak beste alde batetik, aurrez aurre dauzkagun eta oraindik gutako askoentzat oso ezagunak ez diren erronkei aurre egiteko, eta Pello zela pertsona bat hain zuzen ere horiek guztiak sakon ezagutzen zituena eta horiei guztiei erantzuna emateko gaita zuena. Noski lantaldean guk ez dugu beste erabatera ulertzen, eta baina Pello korren buru oso ongi egin zezakeela. Eta zentzu horretan mai politikoak Pelloren izena proposatu eta hau batez onartu zuen. Orain Euskal Herria Bilduko kideak dira hori hautagaitza hori babestu behar dutenak, atzo Euskalduna jauregian babesa hundia hartu zuen Pellok edo zein kasutan, eta badago aukera gainera gure estatutuek eta horrela baliatzen dutelako beste personak ere aurkeztu daitezen. Nik nire aldetik uste dut Pello ditugun erronketarako daukan jakinduriagatik eta daukan egiteko moduagatik lehendakari gaia proposa dela, zalantzarik gabe. Hautagaien bilaketa prozesu horretan EH Bildu baita ere legebiltzarraren buru izateko hautagai bat zein legebiltzar taldeko bozeramale izateko proposamen bat helaraziko die bere oinarri, hau noiz jakingo da? Datozen egunetan jakingo da, hau, pentsatzen dugu, talde oso bat irudikatu nahi dugu, guk uste dugu instituzio batean, edo kalean, edo lan egiten dugun eremu guzietan, elkar lanak eta talde lanak ekarpen handiagoa egiten diogula herri honek gaur egun aurrez aurre dituen erronka horiei, eta datozen egunetan jakingo da zeintzuk izango diren beste pertsona horiek ere. Hain justu, esan dezakegu, atzoko ekitaldia aintzat harturik, mezua komunikatzeko modua ezberdina izan zen, agian tonu pertsonalago bat baliatu zen, horren adibide, zure kasuan, kafeen gonbidapenen aipagai hori, Joseba Siron eta Bakartxo Ruizen artean, patio garaiko zaintza horren aipagai hori, bat egingo zenuke irakurketa honekin? Bakartxo eta Sironena entzuteko aukera handia egirik ez nuen izan, ni eskeratokiaren atzean negoelako eta etzelako oso ondo entzuten bertan ziotena, ez da? Edo zen kasutan ezagutzen ditut bai Bakartxo eta baita Joseba ere, badakit ikasle, irakasle izan direla, eta badakit zeintzuk diran beraien egiteko moduak. Eta badakit orain momentu honetan Joseba Siron dela Iruñak izan dezaken alkaterik oberena aurretik ere erakutsi duelako ze bikain egin duen lan hori, eta Bakartxo gertu edukiko duela, eta Bakartxo gertu edukitzea ere berme handia dela Nafarroako politikarentzat, sekulako ekarpena egin diolako Nafarroako politikari, oraindik ere aldaketa
ikusteko gai ez ginenean. Nik badaukat beti buruan, oraindik ere Euskal Telebistan lan egiten nuela, Bakartxori elkarrizketa bat nola egin nion, eta Bakartxok ezur mamitu zidan bere hitzetan Nafarroan aldaketa bazetorrela, egingo zela, gertatuko zela, eta Bakartxo izan da Nafarroako gainerako kideekin batera aldaketa hori ezur mamitu duena, eta Siron izan da ezur mamik eta horren beste aurpegi garrantzitsu bat, ezta? Eta zentzu horretan iruditzen zait oso albiste ona izan dugula aste honetan, eta ziur nago hemendik aurrera Iruñean berriz ere zabaltzen dela ilusiorako eta gauzak egiteko eta herritarrei erantzuteko eta herritarren gehiengoa babestuko duen politika egiteko modu bat. Zentzu horretan ere aurre kanpaina giroan sartua gaudelarik, zeintzuk izango dira hauteskundetan guztiz barneratu alizateko gakoak edota egin behar? Datozen hauteskunde autonomiko ez ari zara? Bai. Datozen hauteskunde autonomikoei begira argi dagoena da zein dan momentu honetan Araba Bizkaia eta Gipuzkoan dugun egoera, ez da? Eta guretzako oso garrantzitsuak izango dira adibidez osasungintza alde batetik, jauzi handi bat eman behar da osasungintzan, eta ikusten ari gara gainbera handi bat dagoela zentzu horretan, eta erantzun beharko dizkiogu garaiko erronka handiei ere, ez da? Eta garaiko erronka handi horien arte daude, ba, hezkuntza gaur egun eta laster onartuko den hezkuntza legeak ez baitizkio erantzuten garaian hezkuntzak izango dituen erronkei, eta erantzun beharko dizkio beste erronka oso komplikatu batzuei, transizio ekosozial bat egin beharra dago eta premiaz egin beharra dago, eta hori ez da erreza izango. Eta zentzu horretan ikuste dut Euskal Herria Bilduk baduela gaitasun bat, eta dela ez aztea norekin egin behar duen transizio hori. Transizio hori ez dela paper gainean bakarrik egiten, transizio hori ez dela bakarrik legebiltzar batean egiten, transizio hori herritarrekin egin behar dela. Transizio horretan herritarrek engaiatuta egon behar dutela baldin eta aurrera aterako bada. Paperak gauza asko jasotzen ditu eta jaso ditzake, eta erraza da paperak gauzak jasotzea, baina ezinbestekoa da herritarrak parte hartzea prozesu hauetan guztietan. Eta hori, bueno, ba askoz ere lan lantsuagoa da, ez da lan gehiago eskatzen du, gauzak esplikatu egin behar dira delako, ulertarazi egin behar dirako, prozesu parte hartzaileak nola diren esplikatu behar delako, eta uste dut badauzkagula momentu honetan, herri honetan erronka batzuk hori guztia eskatuko dutenak, eta Euskal Herria Bilduk badaki lan hori egiten orain arte ere egin duelako. Hor, erronka horiei erantzun ahal izateko, epeak behintzat ikus daitekenez konplexutasun puntu bat badaukate, ikeraganden ostiraleko kontrol saioan Iñigo Urkulluk aipatu zuen, oraindik hilabeteak badaudela, baina helduden ostiral honetan 5 lege onartuko ditu legebiltzarrak. Bere garaian ere Bakartxo Tejeriari galdegin genion ea posible izango zen aurreikusitako lan guztia egitea, bera erantzuna izan zen borondatea baldin bada. Gaur egungo aurre kanpaina giroan murgilduta, ikusita oraindik legebiltzarrak ere lana izango dela, zer nolako tonua hartzen diozu giroari? Gaitasuna egongo da guztira heltzeko, edota zipristindu egon daiteke legegintzaldi bukaera? Legealdi hau oso osorik gehiengo oso baten baitan mugitu da, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak zuten gehiengo osoaren baitan, ez da? Baina nire ustez badira hainbat gai eskatzen dutenak beste protagonista batzuen esku hartzea. Hoietako bat hezkuntza legea da, eta hezkuntza legean hezkuntza akordio bat egin genuen, historikotzat jo genuena, Partido Popularra izan ezik, parlamentuko gainerako alderdiak bertan zirelako, eta iruditzen zitzaigulako ekarri zezakeela aldaketa handi bat, eta gaur egun hezkuntza eta demografia dagoen bezala izan zitekeela hain zuzen ere eraldatzailea eta erantzuna emango ziona datozen urteetako hezkuntzari, eta azkeneko momentuan aldatu dituzte baldintzak, eta akordio horretan jasota ez zeuden hainbat eskakizun onartu zaizkio Alderdi Sozialistari, eta bai aurrera atera dezakete lege hori, gehiengo absoluto batek atera dezake aurrera lege hori. Baina nire iruditzen zait, hezkuntza bezalako lege batean beste
alderdi edo beste mugimendu batzuk ere engaiatuak egoteak oso garrantzitsua dela azken batean guztion artean eraikitzen dugulako herri baten hezkuntza, ezta? Beraz, beste gai batzuen inguruan gobernu horrek baliatu dezake bere gehiengo absolutua, baina gero gehiengo absolutoek behar dutena da herritarrek bere egitea, ezta? Eta gauzak nola egiten diren, bai izan dezakete arrakasta handiagoa edo txikiagoa lege horiek. Neri iruditzen zaidan nada dagoeneko Eusko Alderdi Jeltzaleak ere esan duela zein izango dan bere hautagaia Iñigo Urkullu jauna bere azkenekotan dagoela zentzu horretan esan nahi dut eta badala garaia hauteskundeak deitu eta egoerak berritzeko eta eman beharreko urrats berriak eta eman beharreko erantzun berriak sortzen diren gehiengo berrien arabera emateko. Mhm. Aipatu duzu hautagaia EAJ-arena Imanol Pradales zer iruditzen zaizu? Ba begira, ez dut ezagutzen nik Imanol Pradales inoiz aurre ikusi izan dudanaz baino gehiago ez dut ezagutzen, ez da, beraren inguruan irakurri ditudanak dira dakizkidanak eta ez dirudi aldaketa haundiegirik suposatzen duenik gaur egun arte Eusko Alderdi Jeltzaleak izan dituen hautagai ez da, eta orain arte egin diren politiken jarraikortasunerako pertsona bat izan daitekela pentsatzen dut. Edo zen kasutan esaten dizut ez dut berarekin ez lan egiteko ez egoteko aukerarik izan. Nik dakidana da nordan Pello Otxandiano, eta nik ezagutzen dut Pello Otxandiano berarekin lan egin dudalako, eta bi negoziak eta garrantzitsutan berarekin egon naizelako, bai hezkuntza akordioa egin genuenean, eta baita aurrekontuak onartu genituenean Araba Bizkaia eta Gipuzkoarako, eta bietan dakit zer nolako jakituria daukan Pello Otxandianok, nola sakontzen dituen gaiak, zer nolako akordiotarako gaitasuna daukan Pello Otxandianok, eta zer nolako gaitasuna daukan aurre ditugun erronka zail hoiei erantzuteko, bere jakituriatik erantzun alizateko, eta nik hor jarri nahi dut azpimarra, besteen hautagaietan azpimarra jarri beharrean Pello Otxandian norengan eta Euskal Herria Bilduk Pello Otxandian norengan daukan konfiantza hortan. Gizon humila da, asko dakiena, asko ematen dakiena, eta dagokion momentuan dagokionari ahotsa ematen diona. Nik nolabait ezagut anekdota bezala edo kontatuko dizute, hezkuntza akordioa egin genuenean, hezkuntza akordio horren azken fasean bat egin nuen nik legebiltzarrean hezkuntza akordioko kideekin Pello Otxandiano eta Iko Arreserekin besteak beste, eta negoziak eta momentu batean nahastu zenean eta negoziaketan gorabehera batzuk egon zirenean eta ikusten genuenean agian akordio garrantzitsu hori geraziteke aurrera atera gabe, Pellok neri eman zidan ahotsa legebiltzarreko bozeramaile nintzan tamainan eta neri eman zidan erabakia. Eta niretzako hori da lider handi batek egiten duena. Lider handi batek jartzen du eta ematen du konfiantza bere bozeramailearengan erabakia hartzeko. Eta erabakia nik hartu nuen Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuak negoziatu genituenean egin zuen bezala, ezta. Hori da Pello Otxandiano. Hori da Pello Otxandiano. Euskal Herria bere osotasunean ezagutzen duen pertsona bat, eta atzo esan zuen bezala Telesororen utopia hoiek nolabait guk hartu eta utopio hoiek gauzatzera, beste belaunaldi batzuk utopiatzat zituztenak gauzatu dituzten bezala utopia hori gauzatzera eta egikaritzera etorri den talde baten buru izango den pertsona da. Eskuzabala, humila eta asko dakiena. Aurrekariri gabeko akordioa sinatu da Nafarroan PSN eta EH Bilduren artean Joseba Asiron Iruñeko alkate egiteko. Halako akordioak ohikoagoak bilakatuko dira aurrerantzean, ala honek lotura gehiago dauka egungo emaitza eta indar korrelazioaren zenbakiekin? Zalantzari gabe honek erlazioa dauka
besteak beste UPNZ politika egiten ari zen, ezta? Eta EH Bildu dagoen tokietan helburu duena da herritarren bizitza hobetzea eta herritarrek dituzten beharrei erantzutea, eta hori zen ikusten ari ginena UPNetik etzela erantzuten ari ez herritarren beharrei eta ez herritarrek datozen urteetan izango dituzten beharrei, eta egiten ari zirela ohiko eskuineko politika bat, eta gainera nolabait esateko inolako pudorerik gabekoa, ezta? Ez da orain hasi hau lantzen, aurreko legealdian ere UPN gobernuan egonik ikusten zen etzirela Nafar Iruñean ematen ari iruindarrek eskatu eta behar zituzten urratsak, eta bueno, ba, urte hoietan lantzen eta arilkatzen aritutako prozesu bat izan da guztia, ezta? Eta orain gauzatu dena ikusita Ibarrola Andreak bueno, zer nolako urratsak eman dituen bere mandatuko lehenengo sei hilabete horretan, ezta? Nik uste dut Iruñean asko irabaziko duela, orain momentuan lehena esku artean dituzten proiektuak etxe bizitzaren ingurukoak dira, landuta daudenak, eta gainera erakutsiko duena politika egiteko beste modu bat, elkarlanean, orain arte oposizioan egon diren beste zenbait taldekin. Joseba Siron oso errepikatzen ari da alderdi sozialistak ere gobernu horretan egon beharko lukeela, gobernu aurrerakoi, eta batez ere herritarrei erantzungo dien gobernu bat egiteko, ezta? Eta bueno, hori urte hauetan landu eta mamitu eta egosi eta gero orain gauzatu alizan den zerbaita, eta egia esan konfiantza handia daukat Iruñarentzat garai berri bat zabalduko dela berriz ere, eta Iruña loratuko dela iruindarrek behar dituzten politikak egingo direlako, eta iruindarrei erantzuteko politikak egingo direlako, ez elite bati erantzuteko politikak. Gernikan ere zentsura mozioa burutzeko aukera dago, honek aurrera egingo duelako antzade? Bueno, ba, Eusko Alderdi Jeltzalearen sinadura falta da, eta pixka bat ikusten balen badugu Gernikan gertatutakoaren kronika, ba, Eusko Alderdi Bilduk irabazi zituen hauteskundeak, eta kanpaina guztian zehar Eusko Alderdi Jeltzalea Gorroñoren hautagaitzaren aurka aritu zela ikusi genuen, eta udalak eratu ziren egunean egin zuen atzera Eusko Alderdi Jeltzaleak. Ondoren ikusi da, ba, Gorroñok eman zuen hitza ez duela bete, gogoratzen baduzu esan zuelako hilabete batzuk pasata anaia jarriko zuela, hori ere egia esan politika egiteko modu nahiko berezia dela esango nuke, ez da todo queda en casa esaten dana, eta edozein kasutan ez du bere hitza bete. Gernika zentzu hortan paralisi batean dago, Gernikak aurrera urratsak eman behar ditu arlo askotan, eta momentu honetan Eusko Alderdi Jeltzalearen sinadura falta da. Joan den astean Eusko Alderdi Jeltzalea prest zegoen sinadura horretarako, eta sinadura hori gauzatzen balin bada, Gernikarentzako aro berri bat irekiko dela seguru nago, eta gauzak bestera batera egingo direla seguru nago. Uste dut zentzu horretan Gernikak ere behar dituela lidergo berri eta behar dituela politika berriak, duen balio guzia eta herritarrek dituzten behar guzi erantzun alizateko. Gipuzkoan, agendako elementu nabarmena aurrekontuak dira, Araban ez dira egon, Gipuzkoan Elkarrekin Gipuzkoak uko egin dio negoziatzen jarraitzari, eta PPek dio ez direla espektatibak bete. EH Bildu ze posiziotan dago? Bueno, guretzako aurrekontu bat etorkizun ertain eta luze batera transitatzeko tresna da. Kontuan izan da gaur egun Gipuzkoak zer erronka dituen eta erronka hori erantzuteko, ezta? Eta foru gobernuak aurkeztutako aurrekontua izan da momentu bat kudeatzeko aurrekontua. Esan ere esan du gainera guzion parte hartzea beharrezkoa litzatekeela aurrekontu hori aurrera ateratzeko, baina esan du behin aurrekontu proiektua mai gainean jarri duenean. Beraz, ez da oso sinesgarria guzion parte hartzea nahi balin badazu lehenengo mahai gainean zure proiektua jarri eta gero gainantzeko guztien atxikipena eskatzea. Edo zein kasuetan uste dut Euskal Herria Bildu oso eskuzabala izan dela. Eta hasera-haserako momentutik gure proposamena mahai gainean jarri dugula,
momentuko eta batez ere etorkizuneko erronkei erantzuna ematen hasteko. Eta guk hor erdigunean zaintza jarri dugu. Badakigu Gipuzkoa zer nolako lurraldea dan, zer nolako zaintza beharrak izango dituen aurrerantzean demografiari begiratuta hori oso argi ikusten delako, eta horiek erdigunean jarri eta proiektu egingarri bat jarri dugu mahai gainean. Proiektu egingarri bat globala, 5 puntutan oinarritutakoa, industriak bizi duen egoerari ere erantzuna ematekoa, momentu honetan inflazioa dela medio herritarrek dituzten beharrei erantzutekoa, euskarari erantzuna ematekoa, eta bizi dugun krisi ekologikoari neurri batean erantzuna emateko, mobilidadearen ikuspuntutik urratsak ematekoa. Uste dut guzia dela egingarria, eta batez ere guziak begiratzen diola epe ertain eta luze batean nahita nahiezkoak izango diren helburu hoiek edo helburu hoietara transitatzeko bideari. Eskuzabalak izan gara eta ez dugu osoko enmendakinik aurkeztu, aukera emateko akordio hoiek gauzatzeko. Guretzako ezinbestekoak dira. Ezinbestekoak dira, adibidez, zaintza arloan eman behar ditugun urrats hoiek ematea. Zaintzak ezin dira privatizatu. Langileen lan baldintzak duindu egin behar dira. Zaintza aldatu egin da azken urteotan, eta aldi baterako zaintzek behar dute azterketa sakon bat, eta ikusi egin behar da aldi baterako zaintza horiek nola ematen diren. Dependentzia, legeak esaten duen bezala, publikotik aztertu behar da, eta politika publikoetatik determinatu behar da. Eta guretzako hori oso garrantzitsua da. Guk esaten dugunean sistema publiko komunitario bat nahi dugula, honekin bakarrik ez da hori egikarituko. Eta gainera entzun nahi diogu alderdi mugimendu feministari zer esaten digun, kalera atera dalako eta interpelazio bat egin duelako. Eta entzun nahi diogu berriz ere entzun nahi diogu familiartekoi, eta berriz ere entzun nahi diegu zaintza behar dutenei, ezta? Baina nik uste dut bide bat egiten hasi gaitezkela, eta ezinbestekoa da hori. Orduan, horiek guztiak betetzen ez baldin badira, ez da posible izango aurrekontu bat ateratzea Gipuzkoan, eta gobernuak erabaki beharko du zergatik ez dan posible, eta zergatik ez dion bide eman egingarriak ziren neurri hoiei, eta etorkizunean ditugun erronkei erantzuteko urratsak ematen hasteko aukera ematen zuten baldintza horiei. Azkenik ere, ezinbestean galdetu beharra ere badute, akordio bat bada aberastasun handien behin-behineko zergan Elkarrekin Podemosio eta exekutiboaren artean, nolako balorazio egiten duzu eta ezagutu da Gipuzkoan ea zerga honek zenbateko dirua jasoko duen? Guk egiten dugun balorazioa da behera egin dugula, ez da, atzera egin dugula. Espainian onartu zenetik atzera egin dugula. Eta guk egia da badaukagula Ogasunean eskumena, baina inoiz ez du esan Euskal Herria Bilduk zergaren transposizioa egin behartzenik, baizik eta aprobetxatu behar genituela, hain zuzen ere gukeken euskan erramintak eta erraminta berriak gure sistema fiskala justuagoa eta progresiboagoa egiteko. Eta justuagoa eta progresiboagoa egin ziteken eta egin duten akordioak ez du Espainian onartu dutena ere bete zen, beraz aukera galduak ditugu, eta aukera galdu horiek eragina dute Gipuzkoak aurrez aurre dituen erronka handi erantzun ahal izateko. Hau zioiekin gaditzen gara, Maialen Irarte, eskerrik asko, geure galderak erantzuteagatik. Egunon.